Ez da erraza gaurko saioa hastea, larun batean ikusitakoa eta gero, baina ia derrigortuta gaude komentatzera. Ezin dugu laga pasatu. Ofizialki amaitutzat eman dezakegu Realaren denboraldia, hiru partia ditu aurretik, baina badirudi ez dugula ezer jokatuko. Sentsazioei kaso egiten badiegu, amaitutzat ematen dugu denboraldia, espero dugu ezetz, baina horixe dirudi orain momentuan. Larun batean beste ahazteko partida bat bizi genuen, kasu honetan Atletico de Madrilen etxian, eta gure ex jokalari baten 3 golekin 4 minututan. Bai, nik uste dut ez dutela inoiz ikusi horrelako zerbait ligan behintzat, uste dut lehenengo aldia dela jokalari batek hat-trick bat sartzen duela hain denbora gitxian, eta horrek erakusten du nola dagoen orain momentuan Reala. Ez soilik Sorloz delako eta Realean ibilitako jokalaria delako, horrek haren min gehiago ematen digu, baizik eta sentsazioak ezin zirelako txarragoak izan. Zubimendik ere utz egin zuen eta hori ez da normala, eta hori pasatzen ari da. Patua gehienetan kapritxosua da, eta kasu honetan berriro ere ikusi genuen, nola, joaten utzi genuen jokalari batek, aurpegisa margosten zigun, ez? Bai, eta gainera ospatu egin zuen, Bai, 4 goletan, Ez dakit zein diogun Sorloti, baina dirudi azer dagoala. Eta denboraldi honetan, larun batean bizi genuen partida bezalako beste zeinbait partida ikusi genituen, agian gehiegi. Bai, hori da arazoa, ez? Atletico Madrilen aurka kanpoan galdu daiteke, baina horrela ez. Eta arazoa dator, beste hainbat partida galdu dituzuenean, ez aizunean tokatzen galtzea, ez? Adibidez, hemen daukagu, zerrenda bat, hauek batzuk dira, beste gehiago daude, baina zerrenda motz bat egin dugu. Lortutako puntuena, ez? Adibidez, Alavesen kontra 6 puntutik 0, Osasuna berdina, 0, Mallorca 6 puntutik 0, Getaferen kontra puntu bakarra, eta anoetako partida lotxagarria, eta gero Atletik eta Rayo ere puntu bat 6tik. Osea, kontuan hartuta bigarren go buelta, Realak ura gainezkatuko zuen. Bai, azkenean, bigarren bueltako datuak jaitxera postuetan usten gaituzte, bigarren buelta soilik kontuan hartuta, ez liga osoa, baina beste datu bat da, Realak Valladoliden ostean ligan gol gutxien sartu duen taldea dela, ez Reala. Eta ikusi behar dugu nun dauan sailkapenean Valladolid, ze matematikoki ja bigarren maila dau. 16 puntu dira, Valladolidenak. Baina, ez da soilik horrela galdu duzula, baizik eta azkeneko 14 partidetan, 14 partida horietatik 10 ligakoak dira, 2 garaipen lortu dituzula, eta partida garantzitsuak jokatu dituzu, lehiakide zuzenen aurka, eta Europako lasterketa horretan atzean geratu zara oraindik partida desente falta direnean. Ez dakit norbait salba dezakegun larun bateko partidatik, baina pena handixa ematen dit, bigarren zatixan ikusi genuen ordezkatuak izan ziren jokalarien aurpegiak, ez? Ikusi genuen bai Zubimendi, bai Oyarzabal, bai Susic, bai Kubo, denen aurpegisak, tristura aurpegisak zian, eta ez nuan espero inoiz, edo behintzat, urte gitxitara Reala holan ikustia. Bai, nik uste dut lehenengo sentsazio izan zela, denona, haserrea, amorrua eta impotentzia. Golak ikusita nola etorri zian, da errebote bat edo defentsan zulo handi bat. Bai, baina gero horren apurtuta ikusi nuen taldea, ja haserre hori decepzio edo tristura eta pena izugarria bihurtu zela, ez soilik ikusitakoarekin, baizik eta datorrenarekin, ez? Beldur pixka bat ere eman zidan, ze azkenean Aperri Bairek liburu berri hori saldu zigun, Imanolek pixkat baldintzatu egin du temporada, ez? Bere erabakiak bai baldintzatu du Reala zer izango den hurrengo urtean, baina konturatzen basea, Imanolek denboraldi hasieratik zenbait pista eman dizkigu, ipuin hau nola altzan amaitzu, ez? Bai, baina enuen espero horrela sentsazio hauekin behintzat amaitza, eta Imanolen inguruan ere hitz egin dezakegu ze partidaren ostean prentsaurrekoan nahiko esaldi adierazgarriak utzi zituen, ez? Jada, egunkarixetan alditxuzun jarri. Bai, jada, entzunda zitugunak denboraldi hasieratik, baina
orain benetan ikusten dugula zein den egoera, agian mingarriagoak direnak, ez? Lehenik eta bain, esan zuen, horrelako porrotak gertatu aldirela zure proiektuak garrantzia handia ematen badio etorkizunari eta etorkizuneko jokalariei, ez? Hau da, el peaje a pagar, esan zuen Imanolek. Denboraldi hau hipotekatzen dozu etorkizuna eraikitzeko. Eta, klaro, olatua surfeatzen zaudenian Europako postoietan eta agian olina itxen badozu etorkizunari, hau gerta daiteke, eta ikusi genuen adibidez, Girona bezalako taldia nola amaitxu duan, ez? Aurreko urtean Championsen, eta aurten, berdina. Orduan, klaro, tristura handiz, baina, esan dezakegu, aurtengo Reala, Erregekopako semifinaletan hiltzala. Bai, hortxe geratu zen, eta, klaro, Imanolek esan zuen abuztuan adibidez, ekipo honen, eta hau, usted pasadan azteko podcastean aipatu genuela, talde honen bertso honena hemendik 3 urtetara izango dela, eta hori espero duela Imanolekin izatea. Baina, klaro, zuk ikusten duzu 11koa Atletico Madrilen aurka atera zuena, eta hor ezin diozu erroa adibidez gaztetasunari bota, ez? Ez, osea, izenak garrantzitsuak zian, ez? Eta 11koa nahiko ez baldin bada honena, honenetarikoa, ez? Egisa da, berotzearik eta horietan Aiefagerd kanpoan geratu zala, eta Aritzelustondo sartu behar izan zala, baina eske, hostia, zeus egizu itxeko, kapaz esan, real. Eta hemen beste debate bat ere iriki dezakegu, azkenean Imanolek bere erantzukizuna dauka, hori ez dago zalantzarik hor, baina jokalariek ere beraien erantzukizuna daukate, eta Imanolen taldeek orain arte izan duten arima eta borroka hori ez zuten erakutsi, eta ez dira erakusten ari, pertsonalitate hori ez ziken ikusi, hori da. Ez, eta hor, klaro, Imanolek bere gain hartu zuen erantzukizuna normala den bezala entrenadoren kasuan, ez? Azkenean gauzak gaizki doazenean, entrenatzailea da lehenengo... erantzukizun handizena entrenatzailearengan jeisten da, o juten da. Baina, klaro, jokatzen duten pertsonaik jokalariak dira. Orduan, kulpa, euneko unian ikuste ez dela Imanolena. Hau esan da, Bixar, Zeltaren kontrakau partida, anoetan, azte hartia, osea, lan eguna, atzaldeko 8 zenbat jende jutea espero duzu? Nik espero dut nahiko jende joatea, eta enaiz txistuen aldekoa, baina nik uste dut ekipo honek atentzio dei bat merezi duela, esnatzeko batez ere, ez? Espabilatzeko, ikusteko hau reala dela eta denak ez duela balio, eta batez ere, zaletuok Imanolen agur on bat nahi dugula, ez? Azkenean, nik ez dut zalantzan jartzen taldeak ere hori nahi duela, eta jokalariek ere hori nahi dutela, baina hori erakusteko zelaian eman egin behar da, eta hori ez dugu ikusi orain arte. Gainera aurreko astian jakin genuen isa euneko unian Zubimendik Reala utziko duala denboraldia amaieran, orduan bi partida falta zaizkie, bai Imanoli eta bai Martini anoetan, orduan espero dugu agur bero batekin izatia, eta igual amaiera politxena Europako postetan zailkapen hori lortze izango zen, baina, espero dut behintzat bi garaipenekin amaitzea. Bai, zaila izango da, hori bai, ez badu bihar irabazten, ez da izango posibile, ja matematekoki. Bai, oso 6 puntutara dagoela Reala ontxe bertan, ez? Bai, Zeltak 6 puntu ateratzen dio Realari. Gainera, sorte txarra, ze gure zuzeneko lehiakide guztixak, garaipena lortu dute. Bai, sorte txarra edo, beraien lana egin dute eta beraien lanarekin bete dute. Hemen bete ez duen bakarra Reala izan da. Azkenean sortia zuk bilatu jadozu, ez? Hori da, bai. Hau esan da, atzo, gu, zubietan egon ginean, Sanseren partida ikusten zuzenean, eta espioitza lana ere egin genuen, eta ikusi genuen gure atzian, Realaren direktibako, pisu handia duten pertsone bertan zutela, ez? Beraien artean, Jokin Aperribai zegoen Sanse ikusten, Bretos, Olabe,
eta Imanol. Hau guk ez genituen Olabe eta Imanol ikusi, hau Mundo Deportibok argitaratu duen, bertan zeuden gainera, argitaratu den informazio bat izan da, baina beste biak, beste biak hortxe zeuden. Orduan sinisten dauz, Bai, gure alboan zeuden, orduan. Hori da. Hau esan da, Sanse, isa matematikoki ja, playoffeko postuetan finkotu da. Ikusiko duea bigarren postuan edo laugarrenian amaitzen duan. Ze 2 puntutara oztau dagoela bigarrena, Ponferradina. Orduan, datorren astean Ponferradinak partia garantzitsua du, Kultural Leonesaren kontra, eta Andorrak Sestaoren kontra du partida. Bai, Sansek Arenteiro bizitatuko du, eta azkeneko jardunaldian Celta B jasoko du etxean, orduan 2 partida geratzen zaizkio puntu bakarra lortuta ustot ja matematikoki playoffetan. Josu Ribasen taldeari 2 partida geratzen zaizkio, baina iaia ziurtatu dute. Mikel Goti oso on bat ikusi genuen, sekulako gola sartu zuen, eta horrela bizi izan genuen gola. Ikusi, zoritxarrez, ordainpeko plataforman, ea Gotik, baloia, eta gola! Haze gola, Mikel Gotik ia zelai erditik. Eta bueno, Mikel Gotiz gain, beste jokalari interesgarri batzuk etorkizunera begira, Balda, Luken Beitiak partida oso ona egin zuen, Mikel Rodríguezek, eta gure hasierako 3 horrelariak ez, bai Martxal, bai Carreras, eta bai Lander Asteazaran, ze bueno, oso gaztiak dira, baina ikusi genuen dakaten desparpajo hori badaola, eta etorkizunerako nik uste proiektu oso, bueno, ilusioz beteriko proiektua dela, ez? Bai, prest daudela lehiatzeko. Eta bueno, albiste on horrekin geratzen gara, Sansek irabazi egin zuela. Bai, asteburu osoan orokorrian horrekin geratu beharko gera, ze ez dago besterik, ez? Eta bueno, ikusiko dugu bihar nola doan partida, komentatuko dugu hurrengo egunetan, eta bueno, sorte on Realari eta guri batez ere. Hori da.